Keinu arruntei eustea, begiradak saiestea, nahi zenukeen arren zurixo daukazu bestea. Tabernan pasaz astea, uzkurtu zaizu estea, nork esan dizu hobea dela penak irenstea. Kanbio multzoen eskea, bileten erbestea, barrango saltzen dudan aldiro hor zaude gaztea. Desio duzu aztea, zeo ze irabaztea, makinen lana baina ez da soi xoxak irenstea. Barnea hotxen ustea, posible duzu ustea, usteak erdi usten lortu du lizuna puztea. Zeren makina ustea eta txamponak ikustea, bat izan dira hori ta zure hitza irenstea. Izan nahi duzu askea, zilegi da amestea, ondoko auzora etortzea da horren kontrastea. Lagunak ona aurkeztea edo amaren ez ustea, baino nahiago zenuke bertan lurrak irenstea. Ustu osteko zortea, hiru limoiren ospea, senak eskatu dizu jotabe, ta dukadoskea. Laguntza bila astea, bizitza lehen estea, inoiz pentsatu aldu zurguiu hori irenstea. Behin dosiz ondo betea, menpekoaren nekea, agortuz doa neurriak hartzen asteko epea. Presazkoa da eztea eta makinak deus eztea, baina asteko neri dagokit epaia irenstea. Baina asteko neri dagokit epaia irenstea.